izan gendu, aurreko agintatzen gogoratuko zuen, keja asko, kirodegian ingurun, eta bai. Eta orduan, bai, enpresa gazeta bat zartute, eta ikusi txapur bat zeintzuk ziren, bai enpresak eta erabiltzaileek eduki esan kezkak, eta ikusi genuen lizitazio barri bate egiteko sasoien, kontratu tipo aldatzeak aukera egongo eskule, bai udaletik bai jarraipen zehatzagoa egiteko, bai enpresari eta bai zerbitzuari, azken batean, kiroldegian zerbitzu publiko bat emoten da, eta ordunekin gentzen hori aztertzeari, ezta? Batetik aztertu egin zen, hainbat udaletan egin ziren prozesuak aztertu ziren, esplotaziotik edo emakidatik zerbitzu kontratu batera aldaketa egin daben hainbat udalekin egin gendu zen batzarrak, neurtzeko benetan ze inpakto eukin aldaben aldaketa horrek erabiltzaileengan eta zerbitzuan. Eta, orokorrean jaso gendun feedbacka egon ginen udaletan, baiezko, ezta? Inpaktoa egoala. Erabiltzaileek igual, akaso ez da igerriko lehenengo momentutik, ez da aldaketa datola lehenengo momentutik igertzen dana, baina bai emoten dago aukera udalan partetik zuzenago, ez da? Zerbitzuan eragin zuzenago edukitzeko. Esate baterako, ez dakit, hainbat adibide ipin aldoguz, baina esate baterako momentu honetan udalak ordaindu egiten dau, esate baterako, eskola kirolako aurrak kiroldegian entrenatzen da benean, eskalada egiten da benean, edo futbito egiten da benean, kiroldegian sarrera eukitzabaitik, kantzaren erabileragatik presio bat ordaindu behar da. Gaur degune, presio hori, hau da, herriko erabiltzaileek talde batek kantza hori erabiltzeagaitik, ordaindu egiten da ben hori, udalak azkenan pagau egiten da. Gure buruari pagauen berrizetan dutzegu, holako gauza. Orduan, egon dire, holako gauzatxo batzuk, ikusten gendunek, sistema barri honegaz konponduko gendu zenak. Baite be, hornidurak geure kontu izetiek, ekidin aldabela bebai, ontxe momentun, enpresak piztinaren temperaturan, eta kosta egiten jako, temperatura altzetie, horrek ekarri aldotzezelako, ekarten dutzelako, enpresari nolabaiteko kostuak, eta hor ere, esku hartze zuzenagoa euki algendula. Aldi berean ikusten ziren, gabezia batzuk, oindala 10 urteko plegua, 10 orrialdeko plegu simple batzuk ziren, eta gaur ona ekarten dugu pleguak, 50 orrialdeko plegu landuak dira, ezta? Orduan, hor pleguetan aprobetxau egin da eta zehar-lerro batzuk sartu dira, lehentasunez, ezta? Kirola, edo kirol eskaintza saratago, kiroldegi batek emarran, kirol eskaintza saratago, osasunaren sustapenera begira, inklusioari begira, emakumeen kirol jarduera eta osasuna sustatze horretara ere begirako ekimenak lehentasunez tratatzea, baita pertsona nagusiena, Markina Xemei lagunko jan egitasmoaren baitan, orduan lehentasun batzuk bezarri jako enpresari. Kalitatea, sustapena, kirola zaratago, jarduera fizikoaren sustapena, indarra jarriz esan dut, emakumea eta inklusioa eta bar. Sistema honek ekarriko da bena bebai da, kiroldegiak dituen diru sarrerak, abonatuen bitxartez eta sarren bitartez be, udala sarrera horrek bere gain hartuko dauzela. Orduan, azken batean egia esateko, nahiko 50-50 begiratuko da, hau da, lizitazio modu aldaketak ez dago ekarriko ez aurrezpen, ez gasto gehiago, nahiko pareko geratu aldan kontua. Aldaketa honek ere derrigortu gaitu materialak eta ontsi momentuan bertan egozan material batzuk bai izan dira udalanak, baina beste batzuk enpresarenak eta eskuratu egin doguz, geureak dira, momentu honetan bai eraikina eta instalazioak, baina bai kebe barruan dugu egozan materialak. Gero lanketa bebai eginda langileen lan baldintzak, langileek euki esan kezkak eta kexak eta
saiatu gara, ahal izan dugun neurrian, zer dana ez da egon udalaren eta lizitazioa aldatzearen esku, baina egia da lizitazioen saiatu gara euren lan baldintza batzuk apur bat blindatzen edo zehazten, eurek eukida bezan kezka batzuetatik abiatuta. Eta, prozesu oso luze izan da, jakitun gara eta konstiente gara, lusatu egin jakule bastante, baina pentsatzen dut, laketa handia dauela atzean, kontuan eduki behar dugu udala txikixe dela, eta ez daukagula gai honetan, kasu honetan kirola arluen teknikaria diturik. Lizitazio hau aurrera ateratzen lagundu aldoskuena. Eta azkenean ibili gara geu politiko, beste udal batzutako teknikari, beste udal batzutako prozesuak ezagutu eta ikasten. Hau da, prozesu honen zati handi bat eman dugu ikasten. Ikasten, ezagutzen eta bar. Ulertzen dugu kiroldegia herritarren bizi kalitatea hobetzeko tresna bat dela, osasuna eta ongizatea eta kohesio sozialari begirako baliabide bat dela, osasun publikoa sustatzeko baliabide bat dela, eta horrela nahi dugulako ulertu, egiten dugu lizitazio honen proposamena, eta horri begire nahi izan dugu lizitazioa landu. Eta seguru lizitazioak daukezela hobekuntza asko, seguru gagoz, baina, lanketa handiak ere eduki dagoz, sorionak jaso doguz eta balorazio eta feedback oso ona jaso doguz, orain lizitazio honetan lagunduko duzkun aditu tekniko baten ikuspegitik, bera Gernikeko kirol patronatoko lehendakaria da, eta behin da berriz sorion duen gaitu, beraz, pentsatzen dugu, afindute dauzela, espero dugu holan ikustea. Arlo ekonomikotik ere pare bat buelta emon jakoz azterketa ekonomikoari, enpresa batek egin dozko azterketa ekonomikori kontrastatu dire bai ordu poltzak eta dana ondo kontrastatuta dago gaur egungo zerbitzua emoten daren enpresagaz, eurek ze ordu poltzak eta jokaten daren, orduan pentsetan dugu nahiko kuadraute egongo da, jakina enpresek ezin izan dabe, balorazio ekonomikoa ikusi, ez da legezkoa, baina euren datuetatik egin diren plantamenduak, orduan pentsaten dugu zentzu horretan, egongo da dela. Eta, nik esateko besterik ez dakit zuguk beste ekarpenik, galderarik, zuen. Kiroldegia aspaldik edukegu makina esan eta bai ikusi izan aurreko lehian izen bioala erekinek obra desente eta aldaketa batzuk ez. Eta, pandemia baten ondoren osasun leheneztu zen, hemen komentatu bat ez, eta erekin izan, eta, inbertzine importantia, markina esan dugu dalantzat, beliagoa bezkatu zen, eta, erekine ikusten zen erabiltzaiek eta asko baloreten zala, eta, ordeko erekine, eta bebai, ikuspuntu batzu ja sartu ziren generaldetik, adibidez aldageletan, bai? Eta, gero, erekinaren jasangarritasunean, eta erekinaren jasangarritasunean, plaka batzuk eta ipinitxe, solarrak, eta zer, erabaki izen zala bebai, pliego honek atatie guztia pena bakarrik. Eta ez arte integrala egondan moduen. Horrela, kostiek albazien bajatu erekin jasangarri bat lortuz, markina semengo herritarrentzat koste gutxiago, eta guztia pena da orain pliegoteko da dela. Pliegoei eta iguruz batzarretik eta pasadie komentau da, gure aldetik apur bat, pliegoek danontzako ondo gotie, oso barri hona da, baina bai, ustot hau onginen bi ginela ondela deneko enkigun osan behitzen zen, eta gauzak onditxiaz aparte guztiot bien bebai urten bida bela badakit, prorrogak eskatu aldizela eta guzti hori, baina igual,
Ondala 2 urte hasi berenean honi buruz hitz egite, igual bien sartuko ginela. Lehenuke pliego honek aurrera eta zuk esan duzun bon iratxe, ia ez da urtetzen besterik ezer eta pliegoekin, dana ondo doien eta ez dagoen beste. Eta hortu gero da, hortxe gongo da, jokeri gero betzeko eta listo bai. Biek 3 bat, oker espana? 3 bat, beste dira dugu. Horreta garako, 3. urte, benetan ikusteko, funtziono da, ez da funtzionatu, eta hemen aukera dauke, bai gaur egun dagoien enpresak, berak ere eskertzen da, aldaketa hori, horrek ere ikusten dabe gero eta gehiago kiroldegiak, lehen bai guztia plenmoduren ipinten ziela, baina ja zerbitzu moduen ez lehitzen diela, eta eurentzako bekarra bat egitxeu dela, eta hobetu funtzionetan da bera zentzu horretan. Orduan ikusiko dugu, zenbat enpresa aurkezten dien, eta zentzu dien, eta trasbasea ere, balik eta modu antolatu egiten da, egin behar bada trasbasea. Barbina jarraitu behar badabe, erretzaude egiteko dabe jarraitzien. Orduan, pleguen aldeko boskak, hau batez onartu dugu kirodiko zeruzari zita senyora ataratzea. Hongo gara jarraikena egiten eta bai. Kontutxo bat bakarrik. Zera, Aldezarreko obrak segitzen moduen, onartuko bazetuke alkatearen eskuen lagatzea eta asko harinduko leuke. Gero beti plenoan bakotzean, jarraitzen emoteko. Lizitazio prozesuarena iratze, ala gero behin ez lehituta jarraipen hori. Ez, hori jarraipena, por supuesto, gero atuko dozu ezelan egin, baina lizitazio prozesua. Eta orain hola moskatzen badugu, nahikoa? Bai, hola erabakitzen baduzu entzen momentuan, izango zan Aldezarragaz egiten da. Bai? Bai. Listo, onartuta. Bai, segero... mai eta egongo da. Hori da, pleguetan jasota dago, mai bat osatuko dela, bertan alderdi bietako ordezkari egongo direla, kirolarroko arduraduna, eta batzartuko da, hilero be, kiroldegiaz, apur bat jarraipena egiteko hori beda. Hori da. Hurrengo puntua, kreditu aldaketa, 2025ko haitzen emoteko azkenengo bi kreditu aldaketa, 2025koa, bata da kreditu habilitazio bat, elkorreko, zurutatik eta elkorretako ekotzetara egindan bide horren. Bigarren faseari, diru laguntza bat jaso dugu, orduan habilita hau egin behar da, diru hori, eta... Hogeta laugarrena da hori, hemen apunta dut, gero... Bai, 23garrena da hori, eta gero 24garrena Gabagusaren partidan bat egon da, azkenengo likidazioen ganean, eta partida soberakintxo hori auzotaxian egon da igoeratxo bat, eta hori osatzeko eginda aldaketatxo hori, eta honetxek dira 2025ko azkenengoko kreditu aldaketak. Orduan, haitzen emoteko, orduan ez da boskatu behar. Laugarren puntua, hau boskaketa behar da, ez da iratzen. Iratzen? Ordenantza... Iratzen? Bai. Akendute duke. Honek boska behar da, bi aldaketa txiki proposatzen dira ordenantza fiskaletan, ikusi duguleko behar dela argitzea. Bata da, obra eta instalazioen zergan edo tasan, obari batzuk dago esarrita, Aldezarreko etzitan esate baterako fatxadaren konpoketak, obari batzuk daukiez esarrita eta itzulketa egiten da. Kontua da, oso modu orokorrean egon direla izendatuta, eta txarto ulertu batzuk egon dira, eta egon dira eskaera batzuk, interpretatzen da benak, lehio aldaketak fatxada konponketak direla, eta ez dire horrela. Orduan bai ikusi dugu beharrezkoa hori hobeto erredaktatzea. Eta orduan kasu honetan, esarriko dena da fatxada osoen konponketa egitea.
Eta gero bestea da, bainuontzi eta dutxa, proposatu gendu urrian onartu gendu zanean plegua, hori kentzea, bulego teknikotik eta diruzaintzatik ere horrela proposatu jakulako, hau da, ezelako tasarik eta ez ordaintzea, platu dutxa ipintzeko eta, baina ikusi gabe hori gestionatzeko saila hau edala edo, eta berreskuratzea proposatu da eta kantitate bat zehaztea. Orduan, hori proposamen horrek jaso dugu eta hona ekartzen dugu. Ez dakit, honen inguruan... Listo, onartu ingo genkese honek aldaketuk. Martina Xamengo eta Etxebarriko udalen arteko hitzarmena. Ez dago gora berarik, hau ez dator ezer berririk ekartera, lehen dipe Martina Xamengo udala eta Etxebarriko udalen artean, egon da nola beteko harremana. Horre, den egitura gaitik eta geografia gaitik auzo bide batzuk dekoguz Etxebarriko udalak eta Martina Xamengo udalak konpartitzen dugu zanak. Eta egia da batzuen eta beste batzuen lehentasunak diferenteak izenlik esala. Orduan, auzo bide batzuetan, gendun demanda batzuk, herritar batzuen partetik, baina bidean konponketak igual beste udalari zegokio zala, eta horre erabaki gendu, hitzarmen batean jasotzea, lankidetzea egon behar dauela, bide konpartitu batzuk deko guzela. Orduan, bideen kasuan, bidearen konponketaren ejekuzioa udal batean egingo litzake, bainakon udalari edo bidearen tramo handiena dauken udalari, baina gero ordainketa egingo litzake bi udalen artean. Eta orduan hor konprometitzen gara, urtero udal bakoitzak dauken auzo bideen plangintza elkarrekin konpartidu, eta bakoitza daukezan bide konpartidurik balego, jakinarazi beste udalari, zeintzu diren asmoa, eta orduan udal bakoitzak dagokion zatia be, euren plangintzan sartu ahal izeteko. Hitzarmen eredutsu hori da, Etxebarriko udalak dagoeneko plenotik onartu dau, oneri gehitu behar jako eta ez dana aurkeztu, egia da, ez dutzegula bai esku horik emon holan ez Jesusek ez nik, baina badaukagu olako zerrenda bat, bide konpartiduen zerrendatxo bat, leposak bide batzuetan zalantzak eta eukidoguz eta horrek argitu behar dugu, eta gero izango litzake, urterik urte, plangintzak adosten dugu zanean urtekoak, identifikatzen badugu, bideren badaukugula Etxebarriko udalagaz konpartidua, Etxebarriko udalagaz bat zartu eta erakusiatu bat zentzurien. Ez daute, gora berarik seguruenik, lehen dipe egiten zana, baina idatziz jasotzea ikusi dugu interesgarri, borondate hori agertu eta beti txip hori euki, izen lehikelako norberan plangintzan ez eukitza lehentasune, baina beste udalerriak bai eukitzi eta orduan geure konsignazioetan be, beste udalerri horrek dauken, etxe kasuntan Etxebarriko udalak dauken beharrei erantzun bat egotea. Ez dakite galderarik edo, zebez, onartutzat emonke, hau batez bai, Martina Xamengo eta Etxebarriko udalen arteko hitzarmen hau. 2008ko ekintza planaren jarraipena. Hemen egez egin gendun moduan, ekintza plana aurkeztu gendun, ez dakit zein momentutan aurkeztu gendun, nahiko beran dutxu pentsatut aurkeztu gendule aurten, 203 ekintza jaso dira planean, azkenengoko planean, zer dago hasieran jasotakoak gehi gerora etorri direnak, iaz baino 35 ekintza gehiago, hasierako proposamenetik ez dago alde handirik, 3 bat ekintza bakarrik, ez dauke gora berarik, igez gehitxua izan zen barrizek, baina hauten nahiko zarratut edo diseinatu salako plana, edo zehaztu salako azken motxostena, 19 helbururi erantzuteko ekintza plana proposatu zen, iaz baino helburu bat gehiago, eta 76 erronka. Iaz baino 12 erronka gehiago zehaztu dire. Erronka batzuk errepikatu egin dira, azkenen agintaldian zehar eta. Betetzen mailari dagokionez, 84an bete da. Hau da, ekintzen 84 eginda edo egite bidean. Hau da, hasita dago, eta datorren urtien amaitzea, eta 84. Eta 13 atzeratu eginda. Atzeratu esaten dugunean da, ezin izan da egin,
baina badago plangintzan ekintza horri jarraipen bat emotea. Kasu batzuetan da, diru laguntzarik eskendurako jaso. Baina horrek ez da esan nahi ekintza hori planetik kenduko dugunik, edo egintaldi planetik kenduko dugunik, orduan, horrela, edo barri euskatuko da, edo jarraituko da finantzazioa topetan, edo kasu batzuetan, atzerapenak egingo dira, atzeratu da, eta badakigu, 2026an egingo direla, kasuren batean, 2027ra atzeratu da, eta beste kasu batean, diru laguntzak eskatzen jarraituko dugu egin ahal izateko, baina hortxe dago ekintza. Eta bost ekintzen kasuan, aipatuko dizkizu, ez dire bertan bera geratu zen, denetaziorik ez dalako, edo dena delakoa, eta bai aterako dira, edo ez dira bertan bera geratuko dira, ez direlako ja agintaldi planetikako, edo bintzat agintaldi honetan, ez da aurre ikusten jarraitza. Bata da, udaltzaingoen espazioaren barriztea, eskatu egin genuen diru laguntza, eta irez badakizu zela nire ginen aurrekontuekin, eta pentsatzen, 2026 urte hasieran egitea. Baina kontizu horrek diru laguntza derrigortzen gintuen kontzignazioekin eta lizitatuta eukitzie obra. Eta igez eskinen izen kapaz hori egiteko. Eta momentuz, jake udaltzen goan plantilla, ontsu barrixe da, torren eta ikusi dugu, igual oin ez dala momentu eta lehentasune ontxe gizabaliabidetan ipinti, eta ja plantilla zehaztute dagoenen, kaso funtzionatzeko modu bat, eta zehaztulik ez, eta espazio hori pare bat buelta emon izango jako zaurrerago. Beste puntu bat bestan nahi da turismo maila. Komentu du, udalerriko turismo maila martxan jartzea, hori eduki dugu agintaldi planean zehar, eta ekintza planetan, baina azkenean eskualde mailan garatzen ari da turismo estrategia, turismo plana bat, diagnostikoa egin da, plangintza B plan estrategikoa diseinatu da, eta une honetan impacto linguistikoaren azterketa, eta hori egiten ari dira, eta ondino ez dagoera bat ez eginda, baina amaitze pasan. Eskualde mailako ikuspegi bat danez, baloratu zen, akaso turismo maila, herri mailan, momentu horretan lanketa hori egiten den bitartien, esala komeni, eta orduan, lanketa hori amaitu plan estrategiko hori batxan jarri, eta indar handiena eskualdetik eramango danez, ikusten da, turismo maila, akaso eskualde mailako izan behar dela, eta zorren beste udalerri mailakoa. Orduan horregaitik bertan beretsi da. Udaletxe zarrean igo gailua, hor momentu batean, igezko urte hasieran komentau zen, alde zarreko obratik soberakintxo bat euki geinkela saso hartan. Eta orduan bideratu nahi izen zen, soberakintxo hori udaletxe zarrean igo gailua jartzeko, eta egokitzeko udaletxe zarra, proiektua egin da, eta hori dana, baina, gixen bitxartean, badakizu alde zarreko obragaz, atzerapena eta kostuak handituz joan dira, ez da, arrixa eta beste kontu batzuk dira eta, orduan momentu honetan, ez dugu ikusten, udaletxe zarrean igo gailua jartzeko aukerarik. Aztertzen ibili gara beste finantzazio lerro batetatik bea aukera, baina, ez da be posible izan. Baina, eskuartean dago proiektua, seguruenik agintaldi honetan ezingo zagu kolpe, urtebete geratzen dalako, baina, proiektua inda dago, gordeta dago, eta finantzazio horik sortuko balitz, arlo honetan, zalantza barik izan beharko leuke, lehentasuneko ekimen bat. Beste ekimen bat bai, etzetik pisutu telatuen inguruan lanketa egiten hastea geneuko norbe bai, kontua da, bizen bitxartean, aporen aldaketa nahiko txoruzatu da, jakopuk onarpena, zuzenketatxo batzuk salbu, onarpena emongo dago, eta ja, bizkaiko aldundiaren esku dago, eraikina oraindik ez dago diseinatuta, orduan oraindik eraikina diseinatzeko fasean, proiektua, hau luzerako doa, orduan ezingotzeko kolpe. Hori batetik eta gero bestetik ez dalako udal eskumeneko ezer. Hau da, pisutu telatuen kontu hori ez da udalak eramango, hau San Roque patronatuaren kontu bat da. Orduan, San Roquek erabaki behar da, edo San Roquek eraman behar da, honen gidaritza ez horren beste udalak. Orduan, udale planetik aterako donke jakina patronatuko lehendakari alkatea da, eta hor beti dago, zera bat, eta udaletik hori definitzen, hori irizpideek, ikuspegisek, konpartituko dugu.
antxe ez da, baina, ez dala udal eskumeneko arlo bat. Eta azkena, bekomentako patioa. Bekomentagaz hasi ginen, apur bat espazioen gora beran, patioak bai beharreban aldaketa, baina gehiago euri uren eta saneamendu uren arteko bereizketa hori ere egin behar zalako, baina, une honetan bekomentak oraindik ere, arazo bat dekoz espazioekin, arazo handiak izaten jarraitzen da, legedia kunplitzen espazio falta ditulako, neurriak hartzen ari dira espazioen inguruan, eta orduan lehentasunean kaso izatekotan be espazioak izango dire, diru laguntza lerro bat edo diru laguntza hitzarmen batera aurkeztu da, Eusko Jaurlaritzara, proposamen bat espazioetan diru laguntza lotzeko, eta ia diru laguntza hori lortzeko moduan gagozan eta behintzat espazio arazoei erantzun egotu dutzagun. Eta horretxek izango lirakez, egin ez diran ekimenak. Aurrekotetan egin moduen, ekintza plan honen ebaluazioa edo amaierako txosten hau gardentasunerako udalak dauken plataformara egoko litzateke, eta gero 2026koa nire esperantza da ia martxoko plenotik ere pasatzeko moduan gagozan. Eta hola mula, 2026ko plangintza onartzen dugu, martxoan egin alba dugu plenoren bat, likidazio ostean kreditu aldaketekin eta kreditu aldaketak egiteko. Hoxe, beste galderarik edo misterio handirik, honen barri emotie da. Eta urrengo puntu aldezarreko obraren barri emotea, hemen ez dago nobedade txarrik, honipez baina txarrepez. Honak bai amaitzen goazela, zeharkalea dana inde dago, kale okerra martxo erdi amaierarako amaitzea espero da, azkenengo tramoa ja solatzen ari dira, erdiko kalea erdia solatze lanetan dabil eta beste erdia kanalizazio lanetan ikusiko zenduen. Eta, datzena guen kalea. Guen kalea ja kanalizazio lanetan ari da erdi batek eta hasi beharko dire perforazioak eta bigarren erdixen. Hor espero dugu, zer topatzen dugu, bai espero da, harri tramotxo batzuk eta topatzea, baina, printzipioz ez da aurre ikusten atzerapenik daukana edo lehendik eukiban atzerapenaz arago. Igoera azken likidazioa be oraindik ez dugu jakingo, hor ari dira eurek ere azterketa ekonomikoa egiten, honek atzerapenak eta baliabide berriak eta martxan jarri bat zen direnak, ze kostu eukidau, baina, printzipioz, ekainaren hasieran amaituta egotea eta denok aldezar garrian osterak ikia espero da. Hor bai etatzi, martxoan udabarri zen, jarriko dire martxan merkatari elkarteaz batera gabizna bonoak, merkataritza bonoak, eta espero da, udabarri zen bono horren martxan egotea. Bono horien bitxartez lagunduko jakie, laguntza gongo jakie udalerriko merkatari guztizei, baina bereziki aldezarkatarie jasoko dabez bono gisa. Sokiko dabe beste gainerako merkatari, baina plus bat bonuetan. Eta, asmoa da hortik laguntzea. Asmoa behuki dugu bebai, bagainokan buruan, akaso tasak edo tasa batzuk edo parkatuta, baina hori ez da legezkoa eta ezin dugu hortipe merkatari lagundu eta edo zelan be laguntza txiksi izango litzake, hor bilketako tasa eta horako gauzak kentzea, ez da kopuru handi zen. Ez dakit, aldezarren inguru, zalantzari sortzearen puntua diru laguntzen plan estrategikoan aldaketak onartzea. Aldaketa paretxo bat onartzea proposatzen dugu, batetik bonoekin lotuta, bonoa diru laguntza diren ezkero plan estrategikoan jasota egon behar dire, orduan izango litzateke, aurre ikustea plan estrategikoan 10.000 euroko gehigarri hori hemen bebai elkartean bitxartez ingo litzatekena, hori jaso egin behar dugu, derrigor. Eta gero bebai beste puntutxo baten, urtean zehar aldaketak txertatzeko aukera hori izatea.
batzutan etorten jakuz diru laguntza eskaerak, puntualak edo ekintza puntualetarako direnak urten direlako, eta plan estrategikoan nahiko mugatzen gaitu zentzu horretan, eta ez daukago eskumenik horren laguntzeko. Kasu batzuetan, bideratu bizen jakie, guratzen jate, Veracruz ikastolak parte hartzen da hor Lego kotxina, kids car hori izan. Beti ez dira hietan finalera, orduan urtean finalera etzen zienien, laguntza eskatzuzkoen da, gure laguntzeko modu azken urtetan zen, igual fakturaren bat, zatiren bat, zuzenean ordainduta. Baina, diru laguntza modun be, eman alizeteko, aukera hori basabalik eukitzie ondo dago, eskailaren bat baletor, edo laguntza bereziren bat baletor be, aukera izateko. Ez dakit honen ingurune galderarik, onartuta orduan diru laguntzan plan estrategikoan aldaketa honek sartzea. Bederatzigarren puntuan hartutako erabakin barri, jasotzen dozue, horre erabakiak eta ez dago galderarik. Eta margarren puntuan, bizkotezko logiz geu, zinegotzien galderak. Bat. Irakurri dugu artikulu bat, eta artikulua lehenengo irakurtzera noa, eta horren arira, artikulu irakurriko publikado zango bezala xe bai, publikado da Kronika Vasca, erderaz publikado da, orduan erderaz irakurriko. Eta gure da. Eta esan sindikatuak, itzen dago berri batzutako hausnarketa batzuk edo publikazio batzuk dago, eta publikau dago, eta Marquina Semei buruz, ataltsu bat dago, bai? Eta azten da. Marquina Semei, ¿hasta cuándo? Marquina Semei es mantiene constancia de la existencia de episodios sin más. El último acaecido el pasado 3 de enero, cuando un agente de la policía local fue a identificar a 2 personas que estaban realizando pintadas en el pueblo, desulciendo las fachadas. La actuación requirió del apoyo de la Ertzaintza. Ante esto, la reacción municipal fue el personamiento de la alcaldesa en el lugar a requerimiento de los presuntos autores de las pintadas y la reprimenda por parte de esta al policía municipal en cuestión en público por haber realizado su trabajo. Esa se pregunta, en este sentido, si el modelo policial anunciado y aún no presentado por Bildu contempla alguna eximente de amistad no recogida en el Código Penal y en las normativas municipales relativas al deslucimiento de fachadas. De lo contrario, no se entiende semejante actitud. Hau irakurrimendu eta gura galdera da ia zer. Batetik, gai hau ez neuken ari hemen batu, besteak beste, hor dausen edo inplikaute goleik esan, Erritxarren, ustezko eta presunción de inocencia hori, esaten den hori ere hor dagolako eta ez neuken nahi be pertsona horien ez izenak, ez gertaerak zabaltzea. Hori, esan da, esango dut hori ezala horrela izan. Alkatesa hau, gertaratu egin zan zapatu gala batez, herritar batek baino gehiagok deitu ziolako adieraziz udaltzain horren jarrera gehiegikerian jauzi zala. Edo gehiegikerian ari zalako jokatzen udaltzain hori. Agertu nintzenean, udaltzainari deitu eta galdetu nionean non zegoen, ne hurbiltzeko, gertatzen ari zena edo argitzeko gezurra esan zidan udaltzainak. Ez zidan egia esan, ez zidan nahi izan non zegoen, eta azkenan lortu nuen jakitea non zegoen. Erabat alteratuta ikusi nuen, eta galdetu egin nion zer pasatu dute zen. Ikusi nuelako, batzuen eta besten artean bertzio oso ezberdinak ari zirela azaleratzen. Nik ez nekien zer pasatu zen ordura arte. Galdetu nion, ia zer pasatu zen, eta, esan zean, ikusi zituela beste eta hau eta beste. Esan nion, ia
testigurik eta zeukan, zenik banekien pertsona hori beste kide batekin egon behar zela lanean. Bai? Gerora jakin dut, udaltzain horrek bere eginkizuna zala beste kide horren laguntza eskatzea, hori da tokatzen zaiona protokoloari jarraituta, agindua eman ziola bere kideari bulegoan geratzeko eta ez irtetzeko bulegotik. Hau da, aukera izan zuenean bere kidearen laguntza eskuratzeko ere ez zuen eskatu. Ordan esan baina zer pasatu da, nik behar nuen jakin benetan zer pasatu den. Berak bere bertzioa eman zuen, nik entzun nuen herritarrena, galdetu nioen ertzainei zer zen egin behar zena, edo zer izan orain egoera, atxilotuta eraman behar zituzten, edo zer pasatzen zen, ez argituta zegoela, identifikatuta zeudela, eta listo orduan esan nion, orduan orain ja, bakoitzak bere etxera juteko, nire helburua izan zen bitartekari lana eta egoera baretzea, berriro esaten dut, agente hori erabat, alteratuta zegoelako, eta are gehiago esan zidan erasotua izan zela, fizikoki, eta orduan nire gomendioa izan zen mutuara juteko, hori horrela izan bazen mesedez mutuara juteko, protokoloa jarraituta, hau da nik une oro protokoloa jarraitzeko agindu nio. Ertzaineko agente izan nien, bertan egotea, eta gai honetaz arduratuko zela udaltzaina. Eta orduan, potestadea ere eman nion, berari, gai hau berak uste zuen bezala izapidetzeko. Eta inongo momentutan ere etzaio esan, zelan edo nola izapidetu behar duen, izapidetu behar badu edo egin badu, nik ez dakit, zer egin dauen, eta hori. Beraz, gezurra da, ezakone reprimendarik egin zuelako, berak bere lana horrela egite erabaki zuen, eta horren inguruan ezitzaion ezelako ekarpen egin. Nik bai nahi izan dut jakin, zer zan gertatu zana, zenik bi herritarren deia jaso nituen, esanez, bere jarrera ezala izan zuzena. Eta hori bai, nahi nuen jakin, zer pasatu den. Hori ez zaita argitu, pertsona hori ez zaitu urreratu esplikatzera zer pasatu da, nik daukat beste batzuen bersioa ez berea, ikusi dutenak eta testigoak direnak eta ez inoren lagunak direnak, horretara noa, hau da, ez ezagun batzuen bitxartez. Eta hori da pasatu dena. Eta ez nuen nahi, hau anekien, hau helduko zala, baina ez nuen nahi hau nahi batez be, ez dudalako uste, beste hemen herritarren eta gora berak hemen azaleratu behar ditugunik. Baritugu beste gune batzuk, hau argitzeko, eta argituko nizkizuke gusto handiz. Zan nahi dut, hau kontatu nizun beste momentu eta beste egoera batean. Baina hori da pasatu dena. Nik hemen momentu batean esan zela gindu zuen lana, inundik inera bez. Are gehiago, aginduak eman nizkionak uste dut zirela bere lana hobetzeko edo bere burua babesteko, bai mutuara joatea, edo bai berari eman potestadea hau tramitatzeko, eta berak erabaki du, edo zakezer erabaki duen, tramitatu nahi izan duen, bezala. Ez aio besterako agindurik eman. Horraino. Akit beste galdera eta guen. Ez gara dut. Besterik gabe, amaitutza. Hemen erritxarrak dekoguz, ez da galderarik, gaur publikoa daukagu, ez ikusten da, baina gaur publikoa daukagu, ba, listo, ez da galderarik, eta kasetari gutxi ingo da. Lehen dizkio,